Bueno, ikusi dugu gaurkoan ere kilometro zero antolatu dela. Ze produktu ikusi ahal izango ditugu gaurkoan? Ba, damaki, hilarra eta koliflora adibidez. Eta gero tomate konfitatua, antxoak marinatuta eta hojaldrea. Eta gero kapa bat antxoa azeitenakin join da, olionekin. Eta errezeta hau zurea da edo? Bueno, nerea nik egin dut, baina beste toki batetik ikusita. Lehenengo aldia da parte hartzen duzula? Bai, ni bai, lehenengo aldia da. Eta zer moduz dijoa goiza? Ba, ondo, jende pila bat ikusten da, hasi que nik uste ondo dakola. Zenbat plater prestatu dituzu gutxi gora bera? Ba, ez dakit, 150 edo horrela pentsatzen dut izango diala. Ondi ez dut kontatu, baina bai, hola gutxi gora bera iritsi zait. Esan digute jendeari platerak atentzioa deitzen diola. Nola erreakzionatzen dute jakitean koliflorra duela edo? Bueno, ba, ondo, batzuk esaten dute, koliflora baina normalean ondo, eta antxoak inda oso ondo, jendea irutsi zaio gusto da, hola.